Errezeta osasuntsu batekin gatoz. Osagaia ditugu garbantzuak, taina, oliba olioa, eta aukeran limoia, baratxuia, piperrautxa eta zebollinua. Osagai guzti hauekin, ingo duguna da pate vegetal bat. Errezeta hau, erraxa da, oso denbora gutxi eskatzen du, eta garbantzu jateko beste modu bada. Modu osasuntsu bat gure familian elikatzeko. Esan dugun bezala garbantzuk hartuko ditugu, aldez aurretikan egosia ditugu gatzakin, eta ingo dituguna da batidoran birrindu. Batidoran pasta bat edo sortuko dugu batidoran. Taina ere botako ditugu, taina sesamo pasta da, eta oliba olio pitin bat ere bai. Orduan, batidora hartu eta ingo duguna da pate bat, pate vegetal bat egingo dugu. Aipatu bezala, erraxa da, haurrak ere egin dezakete, eta garbantzuak jateko beste modu bat izan daiteke hau. Behin dena birrindua dugunean, humusa edo pate vegetal hau ina gelditzen da. Gero gure kasuan, gustatzen zaigu beste osagai batzuk botzia, eta botzen diogu baratxui pixkat, kontuz, gordina do baratxuia eta botzen diogu baitare piperrautxa eta limoi pitxin bat. Limoi erdi bat edo nahikoa du. Baina hau dena gustuaren baitan, beste osagai batzu botzen dizkiote, bai? Beste espezia batzuk edo. Modu honetara, soja saltsa pitin batekin bai, gure kasuan asko gustatzen zaigulako, eta modu honetara gelditzen da, beste zapore bat hartzen du humusa edo pate vegetal honek. Aurkezteko orduan edo jateko orduan guk botzen jogu zebollino pixka bat gainetikan, baina ikusiko zute. Eta baita ere botzen dioguna da oliba olio pixka bat. Zebollinua, hemen, eta oliba olio pitxin bat ere bai botzen diogu. Eta listo, gure pate vegetala inado. Jateko orduan, gu jaten dugu barazki gordin batzukin, zenajua, piper gorria, piper berdia, ogila. Ea gustatzen zaizuen.